dira, bertarakoa kanpokoa. Gustatzen zaigu garubia, oso jatea, da berezia, gorri, zaporetsua. Barazki eta fruntei ez zaie guztea gustatzen. Hobe dugu garaian jardea, lurrak ematen duna baratzakora. Bertakoa bai porru patata, eta letxua osasuntsuak eta oso-osoak dira. Bertarakoa kanpokoa, baratzakora. Bertakoa bai porru patata, eta letxua osasuntsuak eta oso-osoak dira. Bertatik bertara